beti berdin. Niri ezer esan gabe, oporretarako plana egin du Marutxi eta Mertxerekin, eta ni hemen bakarrik. Gorroto dut eta ez diot berriro deituko, sorginalakoa. Asteburu hontan nirekin dira aurrak? Ala ez. Bere amarekin? Aiene, hau burua. Ez dakit ziur. Deitu egin beharko diot galdetzeko, eta haserretu egingo da, seguru. Gaur berandu arte geratuko gara bulegoan, lan handia dugulako. Eta bera, beti bezala, kexatu egingo da, eta nik egingo dut lan guztia. Ez dago eskubiderik, nagusiarekin hitz egin behar dut. Ez dakitzan erosi. Denezi dauka? Urtero arazo berbera daukat bere urteak direnean. Perfume bat? Zaila da gero. Badakit, xurgagailu bat erosiko diot, gure etxea erraz eta ondo garbitzeko. Gizon hau ez da normala. Ze uste duzue oparitu didala nire urtetarako? Zerbait polita eta pertsonala? Ez, xurgagailu bat. Nola bururatu zaio hori erostea? Aiene, ez du erremediorik. Gaur ere bai, nire patioan erori zaio arropa. Eta gero, ate joka etorri da siesta garaian. Hitz eta pitz, inolako presari gabe. Uste dut apropos egiten duela. Urrengo bileran kexatu egingo naiz. Gaur esango diet gurasoei ezkontzarena. Ez dakit nola hartuko duten. Mikel ez dute oso gustuko, baina nik ezkondu egin nahi dut berarekin, garbi daukat. Gaur 8:00 Isabelekin. Haze plana. Gai asko ditugu ikasteko eta bihar da azterketa. Panorama ederra. Asteburu erromantikoa. Kandelak, loreak, bonboiak. Horrela konkistatuko dut, seguru. Hori espero dut behintzat.